Hiru txerrikumeak. Behin nola izan ziren hiru txerrikume. Txerrikumea, txerrikumea, txerrikumea gara gu, ta egiten dugu, ta egiten dugu, kurrin, kurrin, kurrin. Txerrikume bakoitzak beretzea egitea erabaki zuen. Ni txerrikume txikia naiz, eta lastozko etxea egingo dut. Arin bukatu eta jolastera joan zen. Ni txerrikume ertaina naz eta egurrezko etxea egingo dut. Presaka amaitu eta anaiarekin joan zen jolastera. Ni txerrikume nagusia naiz eta arrisko etxea egingo dut. Etxe sendo-sendoa egin zuen. Egun batean, otsoa txerrikume txikiaren etxera joan zen. Zabaldu atea! Ez, ez, jan egingo nauzueta. Putz eta putz egingo dut eta lastozko etxea botako dut. Otsoak putz eta putz egin zuen eta lastozko etxea airean bota zuen. Txerrikume txikia arin joan zen anaia ertainaren etxera. Zabaldu atea! Ez, ez! Jan egingo gaitu zueta! Putz eta putz egingo dut eta egurrezko etxea botako dut! Otsoak putz eta putz egin zuen eta egurrezko etxea airean bota zuen. Bi txerrikumeak arin joan ziren anaia nagusiaren etxera. Zabaldu atea! Ez, ez, jan egingo gaitu zueta! Putz eta putz egingo dut eta arrisko etxea botako dut. Otsoak putz eta putz egin zuen, baina ezin izan zuen bota. Orduan, otsoak tximiniatik sartzea erabaki zuen, baina txerrikumeek lapiko handi bat zutan jarri zuten eta otsoa ur berotan jauzi zen. Au! Ipurdia erre dut! Au! Ipurdia erre dut! Au! Au! Bustana erreta, otsoa korrika joan zen eta txerrikumeek pospozik bizi ziren eta besten zuten. Txerrikumea, txerrikumea, txerrikumea gara gu, ta egiten dugu, ta egiten dugu, kurrin, kurrin, kurrin. Txerrikumea, txerrikumea, txerrikumea gara gu, ta egiten dugu, ta egiten dugu, kurrin, kurrin, kurrin.